Bueno, mendik garaiez eta mendizaletasunaz eta Himalaiaz ari garela beti aipatzen da horrelakoetan Everest, Juanjo. Baina, lehen esan duguneran, K2 omen da, guk behintzatala ikusi dugu leku askotan, igotzeko teknikoki eta zailena behintzat. Iristeko, irisgarritasun txungoena daukana, aldrebesena. Zuk egin zenituen 4 saiakera. 83an, 87an, 89an, eta azkenean 94an, alegia saiatzen hasi eta handik 11 urtera, iritsi zinen lehendabizikoz K2ko gailurrera. Eta tontorrean hangoran jarrita, zer pentsatu zenuen? Bueno, nahiko berandu aliatu ginen tontorrera, eta gainera, gara jortan ez geneukan inungo egualdi predikziorik, ez genekin zer egualditaz, eta guk momentu batetaz pentsatu genuen sartzen ari ziren hodeiak lainoak baizik ez zirela, ez baina. Zan benetako ekaitz bat, nitxe bertan harrapatu ginduna, eta pentsatu nuenetako gauza bat izan zen, ez geneukala botatzeko asegurua, ez? Behin goran zinela, pentsatu zenuen, etzen eukatela erabat ziur bueltatuko ote zineten edo. Eta posible da baldintza horietan gozatzea? Ez. Baina 8.000-kotan ez dizu, osea, 8.000-ko baten tontorra ez dizu inoiz gozatzen, bera ailegatu arte. Beti daukazulako pilotoa piztuta, ez da? Orain jetxe egin barra dago, hau ondo egin barra dago. Hain zuzen zuei, 94an ere horixe gertatu zitzaizuen, ez da? Gailurra zapaldu zenuten, bai zuk eta bai Atxoa, Pellaniz, Mendizale, Arabarrak ere, hori bai, gero beherako bidean, okertu zen dena erabat. Zer gertatu zen? Bueno, ekaitz batek harrapatu gindula, eta gero pixkat denetik, ez? Abalantxa batek banatu gindun, ni hartu nuen abalantxak eta eraban gindun 200 metro berago, eta horraz izan ja dena okertzen. Ze lehendabizi hori, zu beran, bueno, punta banatan biok, ez da? Biok bakarrik zeundenten jeisteko, zuan eta bera beste puntan. Bai, eta orduan rengunetan, haitu ginen biok elkarrekin jeisten. Nik pentsatu nuen, bueno, hemen egin behar dudana da, nire bizitza salbatu, ez? Baina, ja gero hau ontazen nintzen orduan konturatu, baina gero konturatzen zera zure bizitza edo zure burua salbatu izateko zure lagunarena salbatu behar dezula baita ere, ez? Eta igual besteetan oso gaizki egingo ditut gauza asko, baina hartan behintzat, uste nahiko ondo portatu nintzala. Claro, ari gara esaten, bakarren batek pentsa dezakelako, 200 metro, hori ez da ezer, bueltatu edo joan dadila bat abesteari gana. 200 metro asko da. Claro, horregatik, eta altura horietan gainera. Zuek punta banatan, ja hortik behera jaisten hasi zinatela, orduan hasi ziren komplikazioak, eta Atxo bera ere, desente gaizkitu zen, zuk bere bila joan behar izan zenuen erreskatean, edo, halako zerbait daukagu guk bertuta, ez da? Bai, hala izan zen, bai. Ni, bueno, hasieran nuena izan zen, itxoin, ez? Kontxe ditu nuen hirugarren egunean, tontorretik egin da hirugarren egunean, dendaraino ailegatu eta ur pixkat egin, hori zu bakarrik? Da hori, bai, ni bakarrik. Eta Atxo pasatzen zuen bere hirugarren gaua, 8.000 metrotan, eta ni hasieran animatzen nion nahiko gertu, bueno, behintzat... Entzuteko moduan garraxi egin da elkarri, ez da? Entzuten nion, bai. Eta animatzen nion etortzeko, ez? Bueno, etortzeko kapaza etzala ikusten nuenean, hartu dituen gauzak batez ere ur pixkat eta... Abiatu zinen, bera laguntzera? Bai, kostatu zidan 4 ordu, beraino ailegatzea. Baina, zer esan ez, oso askotan jende asko harro sentitzen da ez dakit bilbotarra izategatik adibidez, bere kasuan, ez? Bueno, hori sorteak erregatzen dit, hori ere, ez dakat inungo meritorik, ezin naiz horregatik harro egon, ez? Baina, zuk egiten dezun ekintzagatik bai. Eta ekintza hartaz harro zaudez. Eta bai, behin igual, ja gero
egin dituan gauza guztiak bizitzan gaizki egin ditut, ez? Baina bentsat hori... Hori hor gelditu da, beti. Horrela ere ez da. Al filo de lo imposible saioak ere noski izan zuen, esperientzia horren jarraipena egiteko aukera. Ikusiko ditugu irudi batzuk, irudi horietan Atxo Apellanizek eta Ramon Portillak izan zuten elkarrizketa bat entzungo da. Hain zuzen, Atxo Apellanizen ahotsa azkenekoz entzuntzeneko. A ver, Atxo, ¿cómo te encuentras, cambio? Bueno, escúchame. Si te pones en movimiento, en una hora estamos en la cuerda fija. Estamos en la cuerda fija. En otra hora más, en el campo 4. Atxo, no te abandones, por favor, no te abandones. Venga, piensa en Nati y ponte a moverte. Métete en la cabeza, no pares, Atxo, no pares, por favor, venga. Venga, la casa nueva. Vale. De puta madre. Si sigues así, en menos de 2 horas estamos en el campo 4. Hor elkarrizketa entzun dugu, eta azkenean egia da Atxok laugarren kanpalekura iristea lortu zuela. Bai. Noraino jetxi zen Atxo, azkenean? Bigarreneraino. Bigarren ere arte. Kao, laugarren kanpalekura iritsi, onik ere ez dugu esango, baina behintzat iritsi zen. Bai. Eta gero hirugarrenera, eta gero bigarrenera. Bai. Eta hortik aurrera? Han hiltzan. Kanpalekuan zegoela. Bai, gure onduan. Ulertu beharra dagoena da, kaso, egun horietako guztietako agea ere, oksigeno falta. Bai, hombre, alturan eman genuen egun gehiegi, ez? Eta altura horietan ezin da bizirik iraun oso egun gutxi baizik. Eta egindako esfortzua oso ondia izan zen, eta gainera oso gaizki jan genuen, nila ezerrezedan, eta gauza guzti horiek faktura pasatzen zute. Hor, bizitza dituzun emozio, min, poz guztiak, gero errekuperatzen dira, eta benetan zetitzen diran, behin kanpo nagusira jatuta. Zu igoera hartatik onik atera zinen, naiz eta atzak, edo atz batzuk behintzat, galduzen dituen, ez da? Hau ez da ezer. Bai. Bueno, ez da ezer, zerekin alderatzen den, noski? Bai, jente asko ikusten nau eskalatzen eta esaten dit. Baina nola eskatu dezakezu, eskalatzeko atzak ez dira beharrezkoak. Ez? Gogua, bai. Gogarriak dira. Zeona. Gogoa behar da. Baina zuri? Denbora pasatzen da neurrian ikasten duzu dakazuna erabiltzen.